Ez da amaiera diska hau estudioan sortutako diska bat da gehien bat. Prozesu kreatibo garrantzitsuena han gauzatu dugu. Hori izan ardatza, proiektuaren lelo importantenetakoa eta zeharkaldi nahiko luzea egin eta gero. Sentimentu beldurrak, asarreak eta holakoak bizi izan ditugu baita ere sarritan, baino baita ere prozesuaren barne importantea, ilusioa mantentzeko eta zirrarak sortzen duen indar horrek baita ere indar horiei eusteko, ez? Hori izan da ez da amaieraren prozesu kreatibo importantena.